Eguerdion, ondo etorriak denoi, eta niretzat ohore handia ez ezik, ohore handiegia da ekitaldi hau Otainoren bertso batzuekin bukatzea. Nik dozenaka bertso ehundaka ez dakit, baina Otainorenak buruz jakin izan ditut eta kantatu ere bai. Gaur ere, hemen kantatuko ditudan hirurak kantan itzake buruz, baina hau bertso papera baita, bertso paper moduan egingo dut, baina zaigula egin ez dudan moduan, eserita. Zain gustatzen eserita kantatzea, baina honen beste tramankulu eskuan hartuta ezin dut kantatu. Beraz, Otainoren hiru bertso kantatuko ditut, Urteberri izeneko sortatik. 1902koak gaia bera dionez, lehengo, bigarren eta laugarren bertsoak. Gero azkena bukatzen du, agurtutzen zaituztet denak urteberriz. Hauek kantatuko ditut. 1, 2 eta 4. Hogeigarren mendian, kristauen bizitzan, bi urte igaruak dauzkagu desditzan, begira nazioak zer nola dabiltzan, elkar purrukatutzen, nun nahi harakintzan, aurreratutzen guaz, txangurruen gizan, aurreratutzen guaz, txangurruen gizan. Gizon eta herriak dabiltza bildurrez, elkar zelatatuaz, legorrez ta urez, hitz gozuak esanaz, barrendik gezurrez, zein dira de gaiztuak, bestiak bai guez, indarra nagusita, gogorrena juez, indarra nagusita, gogorrena juez. Asko aurreratu da, baina zertarako espada nahitasunik elkarren ganako, atzaparrak dabiltza bihurturik kako, bestientzat bezala Euskal Herrirako, ez tegu arrazoirik gutxi geralako, ez